Ongi etorri gure bidezidorraren 3. geltokira. Herria eta denbora ibilbidea. Aurretik, 2. geltokian, Orobeko kobazulean egon gara, eta jarraian, Burdinaren iturrian. Geldialdi horretan, iturriari izenean ematen dioten ur ferruginosoak ikus ditzakegu. Ibilbidearen eskema jarraituz, alde geologikoan ikus dezakegu ur horiek hainbat mineral dizutela. Hala nola Burdina. Izan ere, lixibiazioa deritzon prozesu baten ondorioz agertzeko joera dagoena da errazena. Prozesu hori honetan datza ura lurzuruan haren azpi geruzetan eta argaitzetan iragazean. Horak dituzten mineral xurgatu, atxiki eta azalera sortzen da, pitzadurak eraginez. Odatza gutiako Burdinaren iturriaz gain, Burdinazko beste formazio batzuk ere izan ziren sakan inguruan, baina hau da kontserbatzen den bakarra, badira formazio sulfurosak ere. Era berean, formazio sulfurosak gerta daitezke. Ura lixibiazioan ibilbidean zehar sufrearen presentzia indartzen duten erreakzio kimikoak sortzen direlako. Horren inguruan, MH ustiatigeik kondakinak utzi zituzten lurrean, eta horri esker, formazio sulfuroso baten adibide garbia dugu, Batueko iturria. Eta horri buruz hitz egingo dugu ibilbidean amaitzean. Paleontologiari dagokionez, eremu honetan dokumentatuta dago Koskobilo bezalako aztarnetikekin lan egiten dela kuaternarioko faunatzen aztarnak eman dizutela. Gainera, Nafarroako fitxa geologikoan adierazten da Odazagutiako atala, estratotipo gisa aitortu zela eskualdean Santonianoko mugan, goik eta zeoa. Eta, amaitzeko, arkeologiari dagokionez, esan dezakegu ur ferruginosoak edatekoa zirela antzinatean. Uretan burdinak adola indartzen zuela uste baitziten. Urdina, gorputzaren indartzearekin lortzen zutelako. Anemiari, zurbiltasunari eta zirkulazio gaitzei aurre egiteko edan zirelako. Hala nola, errumari edo nekeari aurre egiteko. Hurrengoan, azken aurreko geltokira joango gara. Urbasako mirador geologikoa.